Atal berri honetan mekanika estatistikoa aztertuko dugu eta hementxe egingo duguna izango da halako sarrera oso labur bat emango dugu. Hementxe ikusten duzuenez, ura dugu eta urari buruz azaldu dezakegu zeintzuk diren bere ezaugarri makroskopikoak. Esate baterako aztertu dezakegu zein den egoera ekuazioa. Egoera ekuazioa da presioak duen volumena eta temperaturaren funtzioaren ekuazioa adibidez. Aztertu genezakeen zein den urak duen temperatura, fusio temperatura, ze temperaturan urtu egiten den. Halako ezaugarriak erraz zuzenean hasta eguneroko bizitzan ikusten ditugunak. Eta horretarako badaukagu tresna oso erabilgarria ezaugarri makroskopikoak aztertzen duena eta horixe da termodinamika. Batez ere, 19. mendean aztertu egin zen. Eta gero bestaldetik, pixko bat geroago hori bai, 20. mendean, aztertu egin ziren zeintzuk diren uren barruan agertzen diren osagai mikroskopikoak. Adibidez, dena dakigu, uren barruan agertzen direla ur molekulak, hementxe daukagu ur molekulan barruan daukagu bi hidrogeno atomoak, eta bestaldetik badaukagu oksigenoa, eta fisika kuantikoa erabiliz aztertu genezakeen zeintzuk diren ur molekula horiek dituen energia mailak, egoera elektronikoak, eta bar. Baina, gauza da nola lotu bi mundu hauek. Printzipioz, halako ezaugarri mikroskopikoak jakinezkero, orduan, salto egin genezakeen eta aztertu genezakeen zeintzuk diren guk zuzenean neurtu egin ditzakegun, gure eguneroko bizitzan, neurtu egin ditzakegun ezaugarri mikroskopikoak. Hementxe, urak duen egoera ekuazioa aztertu dugu, baina izan daiteke iman batean magnetizazioa temperaturaren funtzioan eta halako ezaugarriak. Orduan, zalantza zegoen nola lotu bi mundu hauek. Zer esanik ez, hementxe uran agertzen diren molekulak, danak ez dira egoera berdinean agertzen. Orduan, zer egin dezakegu? Eta horretarako beste arlo berri bat zabaldu egin zen, eta arlo berri hori da mekanika estatistikoa, horixe da bien arteko lotura aztertzen duen. Eta hementxe daukazuen bezala, hementxe erabiltzen den estrategia da ikuspuntu estatistiko bat erabiltzen da bi mundu horiek lotzeko. Adibidez, batez ere zuzeneakuk neurtu egin ditzakegun magnitudeen balioak izango dira ikuspuntu mikroskopikoan agertzen diren partikula bakaitzak duen batez bestekoak eta halako ezaugarri estatistikoak erabiliko dira bi mundu horiek lotzeko.